Bi auzo dira. Sustraik, teilatuan plaka fotovoltaikoak ezagri ditu. Egun Sumai auzoaren gana doa, plakeri itzala egiten duen ahbola bota dezan galdeginez. Sumai hasita hiruna bertso, 6 motzean. Nere lurreko arbolen itzala nahi duzuken, baina jakizu aurkari gaitza hartu duzu hemen. Arazoa zein den jakintxua zira omen, baina gehiago pentsatu behar zen ezarri baino lehen, baina gehiago pentsatu behar zen ezarri baino lehen. Ez pentsanagonik lasai, ez pozik eta ez alai, zure aritza izanagatik, zure siesten talai, ez nuen pentsatuta ai, alferrik da orai, baina telatu ezin bota eta arbola bai, baina telatu ezin bota eta arbola bai. Zuen asmakuntza berri, oiei egiten dut irri. Martxan ezarri nahi duzuta, argia da urri. Beraz, nahi nuke ekarri, irten bideño bat sarri. Behar ditugu guk adarretan ispiluak ezarri, behar ditugu guk adarretan ispiluak ezarri. Zena madarikatua, bihurtu bedeinkatua, eguzkiz bete-betea dago, nere telatua, ispilua pausatua, ta argia osatua, eta gainera zu ere zara iluminatua. Eta gainera zu ere zara iluminatua. Hartuak ditut aintzako, auzokoa zirelako, baina itzoiek jakizu sustrai, ez ditut gustoko, ni bizirik naizelako, da xutik utzi beharko. Eta argia ez da izan behar hori ulertzeko, eta argia ez da izan behar hori ulertzeko. Ulertzen zen zailegia, ordea ez zilegia,
enborra erditik moztu ezazu, egin aberia, kito bere abegia, tani pozik alegia, auzolanean oinarritzen da gure energia, auzolanean oinarritzen da gure energia.